Kaixo, hemen gauz, hirugarren gaiarekin, geometria. Eta, bueno, aurretikan espazioa pixkat ikusi dugu, bai? Ikusi dugu moduan, ba, eta dakizu moduan mugimendua umeentzat oso garrantzitsua da. Eta, bueno, hemen hasten da gure bidaia. Geometria lantzeko orduan oso garrantzitsuak dira hiru puntu hauek. Mugimendua, kontatu eta irudikatu. Lehen espazioarekin ikusi dugu moduan, bizitzen dutena, edo danok azkenean bizitzen duguna da geratzen zaiguna. Orduan, bueno, beraiek dauden garaian edo momentuan mugimenduarekin lotzen dute dana, orduan, ba, eta beraiek ez dire, aurrak ere ez, guk ere geometria lantzerako orduan edo gazteak edo nerabeak edo lehen hezkuntzakoak ere pausu berdina jarraitu beharko dabez, bai? Beharko lituzkete mugimenduarekin, gero ikusiko dugu moduan hor bideoan, hemen ikusten den bideo honetan, poligono bat egin dugu. Gero bizi izan dutena kontatu, ba, holan ikusteko zuk benetan ulertu da ben ez da ben ulertu edo ze galdetu, bai, zu nahi duzun puntura heltzeko, eta azkenean ba, bizi izan duten guzti hori irudikatu behar dute. Azkenean umeak beraiek izaten diguten nun dauzen eta nola eraman behar ditugun ba, zu nahi duzun leku hortara, bai. Ordan, bueno, lehen esan dute moduan, hau izango zen lehenko bideoa. Hemen agertzen da lerroa, bai. Kurrikulunean ez da argi ikusten ze puntu ikasi behar diren geometrian. Orduan, bueno, nik aukeratu du lerroarena, oso garrantzitsu iruditzen jatelako ulertzea lerro kurbatu eta zuzena zer dan. Geroago lehen mailan edo lerro poligonalak ulertzeko. Orduan, horren inguruan, ba, Beasainen eskolan egin genduzan saiotxo batzuk, bai? Saio hoietan azaldu genduen zer dan lerro zuzena eta lerro kurbatua, lerro itxia, bai? Eta irekia. Eta, bueno, hemen dauz bideo batzuk ba, hori guztia azaltzeko, bai? Zelan irudikatzen dugun kasu honetan plastilinagaz, baina edozein material erabili alda. Hemen, ba hori, bueno, beste punto bat izango litzatekena lerro zuzenarena, eta lerro kurbatu eta gero, eta itxia, eta zabalik, ba, irudi lauak. Azkenean irudi lau asko, ba, konposatzen dira, ba hori, lerro zuzen itxi batzuk dira, ezta? Bueno, lerro poligonalak dira, zuzenak direlako. Bueno, ba, hemen agertzen da bideo bat, non azaltzen dut apur bat liburu batzuk, dekotezenak Montessorirenak, non gorputzarekin, irudi lauak adierazten, eta hemen bat tangrena nola erabili, atxeatzen. Eta hemen, bueno, ba, geoplanoari buruz zerbait agertzen da, bai? Naiz eta hau material hau erabiltzen da gehiago lehen hezkuntzan edo DBH-en, ba, garrantzitsua iruditzen jata eta pixkati peiratzea atxeatzen olan lehen hezkuntzarako ba, badaukie oinarri bat, bai? Hau batez ere posizioa eta lantzeko, baina bueno, beti bezala ba, bueno, mugimenduarekin zelan komenigarria da eitia dana lehengo eta gero ja finkatzeko gauzak ja erabiliko ditugu beste material batzuk. Eta, bueno, ba, izango zen zuen bigarren ariketa, baina, bueno, gure plataforman ikusiko duzue argiago zer eskatzen den ariketa honetan. Eta, bueno, besterik gabe, ba, badakizuen nuen nagoen, foroan ikusten gara. Gero arte.